Kaixo, zer moduz pasatzen dituzten inauteriak? Giro aparta egon zen herrian, musikarizeteta ikusi genituen kalean. Baina festaz gain, jolasteko tartea ere hartu zenuten batzuk inauteri igandean. Halaxe da bai, saritua zen den jakiteko desiatzen egongo zarete, ezta? Gehiegi luzatu gabe, final handian parte hartu eta izen abizenak jarri zenituzten guztion artean zozketa egingo dugu. Ea ba nork irabazten dituen Urruñako Wow Parkerako sarrera. Ea ba... Xune Ormazabal, zorionak! Xune Ormazabal eta bere familiak izango du Wow Parkeko zuhaitz-etxetara igo, txirristan bera jaitsi eta tirolinan egan egiteko aukera! Plan ederra, azer nolako gozatu hartuko duzuen, ondo pasa familia! Eta besteoi, animo, ikasturte amaieran izango duzue azken aukera saria eskuratzeko. Baina bitartean, zaitu mingaina eta busti euskaraz! Agur!